Kofradia itsasetxeak Euskadiko artisau arrantza balioan jartzen jarraitzen du, proiektuaren bi helburu nagusiei erantzunez. Baxurako arrainaren kontsumoa sustatzea, gure espezieak, denboraldiak, erabilitako arrantza aparailuak, kontserbazio metodoak edo gure arrainen nutrizio onurak azpimarratuz. Baxurako arrantzaren sektorearen belaunaldi erreleboan laguntzea, gazteei sektorea lan aukera modernizatu, pasional eta iraunkor gisa erakutsiz. Helburu horiek lortzeko sektorea 3 ardatz nagusiren bidez zabaltzen dugu. Sektorearen zabalkundea, produktu berriak garatzea eta gune gastronomikoa. Lehena, belaunaldien arteko erreleboa lantzeko gure izan arrantzale proiektu estrategikoa. Azpimarratzekoa da portu gehiagotara, Getaria eta Hondarribia, eta gazteengana iristen ari garela izan arrantzale proiektu estrategikoarekin. Aurten, Bentaragoaz proiektua diseinatu dugu, derrigorrezko 2. hezkuntzako ikasleentzat. Eta arrantzaragoaz jarduera sortu eta sukaldaritza eta nutrizio ikastaroak ezarri ditugu. 2024an, ia 900 gazteengana iritsi gara, gure hezkuntza eta aisialdi eskaintzaren bitartez izan arrantzale programaren barruan. Gainera, gure funtsezko jardueretan izandako parte hartzea nabarmendu nahi dugu. Bisita gidatua Pasaiako Lonjara, pintxoak Donostiako portuan, uztartzeak jatorrizko deiturako edariekin eta baxurako espeziekin, izan arrantzale familian, escape kaia, kontserba eta saregile tailerrak, urtean 40 jarduera baino gehiago egin dira, eta 200 pertsonak hartu dute parte. Beste urte batez, Kofradia itsasetxea Donostiako portutik atera da, Euskadiko artisau arrantza ezagutzera emateko, eta sektorearentzat funtsezkoak diren hainbat ekitalditan parte hartu du. Berdeleguna Mutrikun, Antxua eguna Getarian, Arraina azoka Bermeon, Pasaiako itsas festibala Pasaian eta Hegaluze eguna Hondarribian. Horrez gain, Arabako Errioxara eraman dugu proiektua, ardoaren ibilbidearekin elkarlanean, entorno a la mesa ekitaldian. Orain arte aipatutako guztia balioan jartzeko eta ezagutarazteko, funtsezkoa da komunikabidekiko presentzia eta lana. 16 agerraldi irratian, 4 agerraldi telebistan, 80 agerraldi prentsan, 5.300 jarraitzaile Instagramen, 800 Facebooken, 145 YouTubeen eta 30.000 bizita webgunean. Sektore osoari esker ikusentzunezko materiala sortu eta garatzen dugu. Sektorearen errealitatea hainbat proiektutan islatzeko. 2024an Euskadiko portu guztietara hurbildu gara, portutik porturaren ekimena gauzatzeko eta portuak herritarrengana hurbiltzeko. Urtero gure kofradia zaleak sarea handitzen doa eta 8 hitzarmen ezberdin sinatu ditugu gure helburu bera duten kolaboratzaileekin. Euskadiko artisau arrantza balioan jartzea eta sektorean belaunaldi erreleboa lantzea. Bigarren ardatza baxurako arrainaren kontsumoa sustatzeko produktu berrien garapena, gure kofradia produktu sortarekin. Gainera, kofradia produktuen sorta azoka eta ekitaldi ezberdinetara eraman dugu. Alimentaria eta seafood Bartzelonan eta gourmet Madrilen. Gazteengana hurbiltzeko Anoetako The Champion Burger ekitaldian parte hartu genuen gure Hegaluze burgerrarekin. Azkenik, baxurako arrainetan oinarritutako gure espazio gastronomikoa. Mahaitik arrantzalera, proiektua hobetzen eta zabaltzen jarraitzen dugu gure app-aren bidez. Aplikazio horrek aukera ematen du sektorea zeharka ezagutzeko eta 360 graduko inguraketa ontzi batean muntatzeko, haren zati eta funtzionalitate guztiak ezagutzeko. Aurten, hainbat lurraldetako kofradiak eta gure filosofia partekatzen duten lonjak hartu ditugu, Baraiobre, Isla Cristina eta Palamos. Itsasoak zeharkatzen proiektuaren bidez, 150 pertsonengana iritsi garelarik. Hau guztia ez litzateke posible izango zuek guztiok gabe, itsasoko jendea. Arrantzaleak, saregileak, kofradiak, lonjak, erakundeak, elkarteak, kontserba etxeak, udalak, eskolak. Aurten ere, 1000 esker, hor egoteagatik, eta zuen lana eta ahalegina balioan jartzen laguntzeagatik.